Irudi batzuk ikusi behar ditugu, ea ze gogoratzen duzun, ea ze totzen zaizun burura. Ze momentu dago. Hau finala. Titinekin finala, bai. Hau izan zen, kriston finala, zegatik irabazi gunen 29 eta sufritzen, Zegatik, una nu errasti izan pareja bat oso ona. Eta Titin egun hartan ez zuen jokatu ongi eta ibil ginen justo. Txapelketa guztian irabazi zuen bera bakarrik, baina finalan ibil izan justo. Pasatu ginen... Esan zenion, ez zula ondo jokatu? Puro gunean prentzan. Este Titi me pone nervioso. Zan, egun bat, niretzat oso emozionantea ez, nire ama zegoen gaixo, eta, joan nintzen, txapela irabazi, joan nintzen, itzuen nintzen gora, gradara, eta eman nion txapela, oso ona. Oendik emozionatzen zea. Eski ama da dena. Opatu. Ni benera aita oindala gota bat urte galdunen, eta ondio be aitatik hitz egitetenean emozionekin ez. Eta ni beti zateot ez, ze ondo inen gauza batzuk, guk hitz egiten dunean euron faltagatik, ondiok hor barruan emozionatzen gaine hor dago ez, gure gurasuek guregan utzi dauen pos hori, eta zorioneko gu gure seme-alabetan hori usteko gai baldin bagara. Además, niri gustatzen dakit hitz egite asko. Nire ama, gogotan hitz egiteko. Jende asko ez du nahi, baina niri bai. Nik gozatzen dut. Referente zuretzat. Bai, niretzat bai. Keinuak laztanak esaldiz apaindu. Oskar, Titin, nolakoa zen Titin? Titin, Zeurekin. oso ona. Titin izan da behi pilotari bat izan dela ituns hori. Laguna bezala oso ona, egon del kriston harremana, gero frontonean... Hori izaten dizut, hor daukagulako argazkia, berarekin, baina ez frontoian. Azte boi inorrez autu? Non zaudete hor? Castron da, eta, egun batean joan ginen arrutze, zagan bera bere etxe bat, eta egun ginen familie guztiak, eta, hor jokatzen, hor ondartzan. Gora bera piketuik ere, bai. Eta mutiko hau? Bai, begiratu dira. Bai, elandeko. Hau da Titin semea. Bai, Oskar, bai. Bai, Oskarra bezena. Izena jarri zuten, bai, negatiz ere, bai. Zergatik? Bai. Mira. Guten genuen kriston harremana. Itine semia kriston kaska horrez da, ez? Bai, berare bai, Berare bai da, baina bueno, frontonean eta kanpoan izan da oso.